Aste santu honetan, ostegun santutik hasi eta Pazko igandera, Tolosaldeako informazio puntu ezberdinetan 2800 bisitari hartatu dira. Datu hauetan, eragin oso garrantzitsua izan dute Tolosako trianguluan jarritako informazio puntu gehigarriek, eta nola ez, Larraitzen kokatzen den txindokiko itzala info puntuak. Datu hauek ia laukoiztu egiten dituzte iazko datuak. Tolosara bertara, 1200 bisitari etorri dira gure informazio puntuetara. Bisitarien gehiengoa estatutik etorritakoa izan da, 137 zehazki. Jarraian Gipuzkoarrak izan dira gehien hurbildu zezkigunak, 126. Bertakoak 118, Euskadikoak 114, eta 105 berriz atzerritik. Olatz Ilarregi, Tolosaldea Turreko arduraduna. Batez ere aste santutikan garrantzitsuna dira ostegun santutikan hasi eta igandera bitarteko egun horiek, ze astelena ez da jai izaten Euskadin bai, baina hemendikan kanpo autonomia erkidego askotan ez da jai izaten. Orduan, hori da, 2000 bat bisitari izan ditugu 5 egun horietan, eta gero Pazko astea kontutan hartzen badugu, 2800 bat, horri biligea. Bai, eta, kontentu egia esan, bai, bisitariak Larraitzen, bai Tolosan, batez ere, eta gero, okupazio datu batzuk ere, galdetu genien, bai Nekazal Turismo, hotela eta beste, eta beraik ere oso kontentu. Egia esan, beti bezala gure bezero fidela katalanak dira, eta gero, Euskaditikan baita ere, Bizkaita asko etorri dira, gero Araba, ingurukoa, baina batez ere, katalanak. Tolosan eta Tolosaldean zer ikusi asko dago, baina aurten berrekuntza bezala edo aspaldiko ohitura berreskuratuz karakol saltsa ere izan dugu. Horrek ere turistak gerturatzeko garaian bultzakada izango zuen, ezta? Azkenean pentsatzen dira baita ere egiten dezun edozer esfortzu merezi duela, ze ikusten dugu gero datuekin, badakigu orokorrean Euskadin egia da, turistak igo indiala orokorrean, datu guztiak toki guztietan nahiko onak izan dira, baina gurean datuak oso laukoiztu inditugu. Orduan, egun horietan Tolosa askok joten dira hoendikan bai kanpoa, baina turista pila bat, jende pila bat. Eta Ostoleritza mintzat tabernetan eta esan digute hori jende pila bat ibili dala, pintxo karakolak egin da beste, kontentu.